Eusko Ikaskuntza, Udane Goikoetxea. Ba bai, Eusko Ikaskuntza luze eta zabal jorratu ohi dugu hilabeteko lehenengo eguaztenetan, hilabeteko azkenengo eguaztenetan. Kasu honetan eta Eusko Ikaskuntzan sakonduz, Eusko Sare da gaur ezagutuko duguna. Baina Eusko Sare ez dugu holan berez ezagutuko, zer esanik ez? Ezer baino lehenago, www.euskosare.org esan beharko dugu. Hori lehenengoz esan duguna, eta bigarrenez, garrantzitsuagoa dana, hemen aurrez aurre daukagu David Fortea, Eusko Sareko prentsa arduraduna. David, ondo etorri. Kaixo. Bueno, Eusko Sare ezagutzeko aukerea daukagu gaurko honetan, eta uste dut denboran atzera egin behar dugula Eusko Sare ezagutzeko. 2004garren urtea ezkero lanean dago, lanean zabiltzie, eta sorrerea bera aitatzeko zer dan jakin beharko dugu, ez da, David? Eusko Sare bera zer dan, entzulek ulertu dagien. Bueno, Eusko Sare da 2003garren urtean Eusko Ikaskuntzak bultzatu zuen ideia bat, hau da, Gasteizen burutu zen Euskal Kolektibitateen hirugarren mundu biltzarrean ideia agertu zen, da gero prestaketa lanak burutu eta gero 2005eko irailaren 14an Eusko Saren interneten edo ja sortu zen. Eusko Sare da Euskal Komunitate Globalarentzako edo Euskal Komunitate Globalari zuzendutako kolaborazio eta elkartrukatzeko webgunea. Baina webgune ez da kasu hontan amaiera bezala ulertu behar, baizik eta tresna bezala. Tresna bezala, kolaborazio eta informazio garraioa egiteko. Bai, oso. Kolaborazioa, informazioa, hemen aitatu beharko genkena da eduki hori zelangoa dan, ez da, zein izaera daukan? Batez be eskaintzen duguna dira zerbitzuak eta informazioa. Informazioa Euskal Herriko kultura, hizkuntza, gizarte, hizkuntzari buruzko informazioa eta zerbitzuak bai hemen, bai hemendik kanpoko euskaldunontzat erabiltzeko. Zerbitzuen artean ditugu, datu base interesgarri batzuk, adibidez, daukagu Euskal diasporako elkarte guztiak zerrenda batean, datu base batean sartuta. Horre elkarte bakoitzak bere fitxa dauka, fitxa horretan agertzen dira elkarte horrekin kontaktatzeko beharrezkoak diren datu guztiak. Gero daukagu abizen wiki bat, hau da, demagun, nik nire abizenari buruzko datuak nahi dudala, sartzen dut nire abizena, eta tresna honek aukera ematen dit, abizen berea duten Eusko Saren erabiltzaileekin kontaktuan jartzeko. Hori esate baterako interesgarria da diasporan bizi direnentzako, ez da? Hori da. Asko erabiltzen den gure zerbitzu bat. Asko erabiltzen da? Bai. Ta gero, daukagu ere, Euskal Herriko elkarte eta entitate referentzialak direnak ere beste datu base batean, hor hartzen dira kultura, museoa, gastronomia, antropologia, zientzia arloetako entitateak bere kontaktatzeko, datuekin, hau da, momentu hontan Euskal Herriari buruz, zeo zer, jakin nahi duenarentzat Eusko Sare leku aproposoena da. Esate baterako, zeuke aitatu duzuzanak, ez da berriro itzuliko naz idea horretara diasporan dagozenak, guk, geuk esate baterako Bizkaia Irratian bere, han bertan diasporan dagozenak daukagu entzule moduan, eta Eusko Saregaz, jakin izan dugu aurretik bere bat egin dabela, abizena delako, familia artekoak, topetako, hori oso garrantzitsua da, ez da, ze bertokoak, euskaldunak gara, baina han dagozenak be bai. Bai, eta gainera gero, gure erabiltzaileen artean asko parte hartzen dute Eusko Sarek eskaintzen dituen komunitateetan. Hori da. Ditugu komunitateen artean ditugu euskara lantzeko, komunitate pare bat, Mintzalagunak eta Mintzabidea. Eta hor oso bitxia da, ze gainera linguistikoki edo hizkuntzari begira aberastasuna ematen dio hau, elkarrizketari, zeren eta,. Imajina ezazu zer dan komunitate baten sartzea eta euskaraz aritu ahal izatea Venezuela, Mexiko, Kanada, Estatu Batuak edo Australiako euskaldun batekin, bai? Asko ikasten da hizkuntzari begira eta bueno, euskara ikasten ari denarentzat ere oso leku erabilgarria da. Neuk esango leuken, ez da, Atlantikoaren beste aldean dagozenekin, hola, momentutxu baten elkarrizketea dago. Hori da internetek dituen aukerak eta eskaintzen duen gauzarik importanteena. Eta honez ganera, osartu ezkero informazioa bere badago, David, ondo aitatu duzu moduan, Euskal Herriaz, munduaz, euskereaz, kulturaz, enpresez, informazio asko. Bai, azken bolada hontan gainera oso bultzada indartsu bat ematen ari diogu ekonomia eta enpresen arloari. Eta sortu berria den komunitate bat, IT izeneko komunitatea, ba, bueno, oso indarrez agertzen ari da, zeren eta komunitate hortan biltzen dira, bai hemen bai kanpoko enpresa buruak, eta normalean dira innovazio arlotan mugitzen diren pertsonak, enpresak jarri dituzten pertsonak, eta teknologi berrien arlotakoa, bai, eta bueno, zorionez Euskal Herrian teknologi berrietan oso aurreratuak gara, eta baita Argentina bezalako herrialdeetan ere, eta bueno, hori nabaritzen da, eta hor sortzen dira oso harreman onak eta interesgarriak, eta ez bakarrik negozio egiteko aukera, baizik eta, ba hori, nik beti esaten dute Eusko Sarea azken finean dela, tresna bat, eta batez be informazioa garraiatzeko gailu erraldoia. Bai. Bai. Munduan dagoen euskal presentzia leku guztietara ailegatzen garelako. Arlo guztietan esango duzu. Bai. Kasu honetan, ekonomia eta enpresa aipatu duzu, turismoa bere hor dago, ezta? Turismoa, eta honek bere gero eta indar handiagoa dauka ganera. Claro, eta gainera Eusko Sareak duen nere ustez gauzarik importanteena, nik beti esaten dut Eusko Saren importanteena da ez dala, guk Eusko Saren lan egiten dugunok egiten duguna, baizik eta ikusten ez den guztia. Hori da. Eta Eusko Saren atzetik dagoena, da kasu honetan enpresa askok nahi lukeena, hau da, guk daukagu 18 herrialdeetan, munduko 18 herrialdeetan daukagu kolaboratzaile eta laguntzaileen sare, oso bat, eta kolaboratzaileak ditugu munduko 50 hiri baino gehiagotan. Horrek ematen digu indarra eta aberastasuna. Demagun, gainera, nolabait Eusko Sareak lotzen ditu gaurkotasuna eta tradizioa, hau da. Bai. Adibide bat, Montevideoko lagun batek bidaltzen digu berri bat esan ez aizu, Montevideoko ez dakit zein euskal etxetan, ospatuko da mus txapelketa bat. Bai. Horrek ematen du oso berri, komillasen artean, pobrea edo, bai. Bai. Baino, interesgarria da, betiko diasporako kideentzat eta, bueno, eta hemengo publiko orokorrarentzat. Baina pertsona horrek ere biharamunean bidaltzen digu beste berri bat esanez, bere lanbideagatik edo bere lanbidea dela eta parte hartuko duela Montevideon burutuko den, teknologia berrien goi mailako kongresu batean. Eta bidaltzen dizkigu kongresu horrei buruzko informazioa, argazkiak eta gainera kontaktuak ematen dizkigu. Jende hori gabe, Eusko Sare litzateke posible izango. Zu zeu, David, prentsa arduraduna zara, eta eurekin, hartu emonetan egongo zara. Egunero, zelangoa da hartu emon hori? Hombre, Aberasgarria oso. Oso aberasgarri. Oso aberasgarri ezagutzen dituzun pertsonak normalean oso interesgarriak dira. Normalean gainera Eusko Saren parte hartzen duen guztia, nolabait, gu izan ezik, hau da, gestio taldekook izan ezik, normalean dira voluntarioak, hau da, bere denbora librez edo nahi dutelako edo benetan interesatuta daudelako lan egiten dute eta informazioa ematen digute eta kontaktuak ematen dizkigute eta haien artean, herrialde bereko laguntzaileek haien artean ezagutzen dira, elkartzen dira noizean behin. Orduan, pertsona horiek ezagutzen, dituzunean konturatzen zara oraindik, zaletasunagatik eta maitasunagatik, gauzak egiten dituen pertsonak daudela. Bai. Bai. Hori hartu egiten dugu sarritan, baina holan da. Bai. Eta badago pertsonak eta egongo dira. Gu ez gara batzutan askotan konturatzen, diasporako kideek egiten duten lana nolakoa den eta zein nolako garrantzia duten. Eta nik esaten dizut ni diasporakoa izan naiz 10 urtean zehar eta badakit zertaz hitz egiten dudan. Eta benetan lan gogorra egiten dutela. 10 urtez egon zara diasporan orduan, Madrilen, konkretuki, bai. Hango Euskal Etxeko kidea izan nintzen. Eta bueno, bueltatu naiz Euskadira duela 5 hilabete. 5 hilabete, besterik ez. Zelangoa izan da esperientzia hori? Oso ona. Oso ona, bai Madrilen egotea, bai bereziki Euskal Herrira bueltatzea. Bai. Itzulera. Bai. Gogorra baita, baina merezi du. Baina, bueno, suposatzen dut han egon zaren bitartean hobeto ikusi dozuzala diasporan dagozenen hutsunea zeintzuk diran. Claro, kanpoan zaudetenean edo zaudenean konturatzen zara gauza batzuk ez dirala lehen ikusten zenituen bezala. Eta konturatzen zara hor dauden mito batzuk apurtu baino aldatu egin behar dirala, Diasporatik, nik gogoratzen dut, bueno, eta Madrilen horre hurbil dago, bai. Baino baldin bazoaz beste leku batera konturatzen zara diasporako kide askok pentsatzen duela edo daukatela Euskal Herriarekiko imajin bukoliko hori, bai, eta hemen konturatzen zara batzutan diasporari buruz mintzatzen danean hemen Euskal Herrian konturatzen zara, jo, pentsatzen dugula direla lau atxo hor daudela ez dakit munduko zein txokoetan sartuta musean aritzen, eta gauzak ez dira horrela. Alde batetik badira, baina beste aldetik ez. Gaur eta hau da interneten bidez eta Euskosaren bidez lortzen ari garena da tradizioa eta gaurkotasun edo modernitate hori batutzea eta gauzak osagarriak bihurtzea, bai? Lehengoko adibidea, hau da, lotzea Elkeso de Idiazabal eta web 2.0 adibidez. Bai? Esate baterako. Esate baterako. Argigarri moduan. Bueno, diasporan dagozanei zuzenduta zelango zalantza barik egon badago Euskosare, baina ez eurei bakarrik. Jente gehiagori zuzenduta dago Euskosare. Bai. Guk Euskosaren diaspora baino nahiago dugu hitz egitea munduko euskal komunitate globalari buruz. Beti galdetzen dute, Dabi, zer da hori? Eta nik beti esaten diet, nolabait dela batuketa bat. Bai. Batuketa bat, eta batuketa horretan sartzen dugu Euskal Herrian, Euskal Herriko euskaldunok, demagun Euskal Herri osoan 3 milioi euskaldun gutxi gora behera garela. Betidanik diaspora bezala ulertu dugun euskaldunak, eta gero badaude globalizazioari esker, kasu honetan globalizazioak ere bere alde onak ditu, badaude milaka euskaldun munduan zehar ez dutela agian, ez dakit zein arrazoengatik, edo bueno, ezin dutelako, edo nahi ez dutelako, ez dutela agian euskal etxeetan parte hartzen, edo euskal kolektibitateetan parte hartzen. Eta bueno, jende horrek parte hartzen du Euskosaren bidez. Guk baditugu pertsona batzuk, ez dirala inongo euskal etxeetako kideak, baina Euskosaren parte hartzen dute eta komunitateetan sartzen dira eta dinamizatzen dute zeo zer, da bueno, orduan, jende guzti horren batuketa horrei deitzen diogu munduko euskal komunitate globala. Jenteak zelan hartzen dau parte? Noizean behin edo regularra dala esango zeunke parte hartze hori? Zelango eratako parte hartzeak dagoz? Apurtxo bat denetarik dago. Guk daukagu kolaboratzaile askok ia-ia egunero parte hartzen dutela, ba hori informazioa, bere euskal etxeei buruzko informazioak bidaltzen, artikuluak edo artikuluak idazten, elkarteak, ez dakit, oso bitxia da, bat-batean jasotzen dute berri bat esanez, gara Argentinako ez dakit zein herri txikietako euskal elkarte bat, eta argitaratu dugu liburu bat. Adibidez, euskal dantzari buruzko liburu bat. Eta bueno, nik animatzen ditut berri hori Euskosaren ipintzeko, eta gero bat batean, enteratzen zara edo deitzen dizute berriro esanez, aizu, eskerrik asko, ze Euskaditik ez dakit zein elkartek eskatu dizkigu 20 ale, liburuaren 20 ale. Eta bueno, orduan internetek guzti hori lortzeko aukera ematen du, hau da, oso txikia edo gauza txikienak handiak bihurtzen, bai? Eta gero, beste kolaboratzaile motak badaude, diasporako edo kanpoko euskaldun batek elkarrizketatzen duela pertsonaia ospetsu bat, hura bizi den herrialdean, eta pertsonaia horrek edo Edo pertsonaia hori edo pertsonaia horrek duen ogibidea, zaletasuna edo Euskal Herriarekin nolabait lotura duenez, ba, bueno, elkarrizketa bat egiten dio eta bidaltzen digu, guk argitaratzen dugu, eta gero Eusko Sare webgunea irekia da, hau da, zuk zure burua erabiltzaile erregistratua bezala sartzen duzu, eta bueno, zuk zeuk idatzi ahal dituzu zure berriak, editatu, aldatu, argazkiak igo, bueno, apurtxo bat denetarik. Libre izten duzu bai, bakotxa, ezta? Bai. Bueno, hemen gizalana bere badago, ezta? Asko. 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 Hori bai. eskertuko deutsue, behin baino gehiagotan. Bai, lan honetan gehien eskertzen dela da hori, jendearekin kontaktu zuzen hori, nahiz eta interneten bidez izan, edo email baten bidez, edo gaur egun dauden tresna horien bidez, Messenger, Skype, holako tresnak, baina batez be kontaktu zuzena jendearekin, bai. Eta, bueno, beti egunero jasotzen duzu holako eskaera edo eskaintza bereziren bat, eta oso polita da, polita. Bai. Bai. Hemen esan behar duguna da Eusko Sarek egin dauala honezkero ibilbidea. Eta ibilbide hau egin ahal izateko, David, nik ez dakit hasiera aretan zu zeu egon zinen, hasiera aretan zein hutsune ikusi zenduen batez bere, ezta? Esan duzu zein helburugaz sortu dan, baina helburuak urtebetean bete dira, hutsune arek betetzeko asmoa, gogoa badaukazuez, tresnak be bai, zelan definituko zeunke momentu hau, ezta? Sorrera aretatik. Bueno, nik ezagutu nuen Eusko Sare, Madrilen egonda eta jaio zenean ezagutu nuen, eta gogoratzen naiz hasieran, jo, gogorrena zela lortzea tresna indartsu bat, hau da gaur egun daukagun web edo atari hau, eta batez be, kontutan eduki behar dugu gure web orrialdea lau hizkuntzatan dagoela. Kanpoko euskaldunok ez dirala denak euskaldunak. Hori da. Orduan, guk erabiltzen dugu web orrialdean ingelesa, euskera, frantsesa eta gaztelera. Eta pentsatu behar dugu Eusko Sare ez dela proiektu euskaldun bat, baizik eta euskaldunontzako proiektu bat hau da. Eta euskaldunen horien artean daude erdaldunak, euskaldunak joan ziranak eta orain erdaldunak dirala, erdaldunak joan zirala eta gero bere seme-alabak euskaldunak bihurtu dirala euskal etxeen bidez, hau da pixkat denetarik, horrexegatik lau hizkuntza erabiltzen dugu eta horrexegatik proiektu hau irekita dago ia-ia munduko edozein pertsonari, bai. Hutsuneak, gogorra izan zen proiektua bideratzea, jakiteko nola konplementatu edo nola, ba, komentatu duguna tradizioa eta modernitatea, bai. Eta, bueno, ba, gaiak izateko, ba, esateko, ba hori, mus txapelketa bat dagoela euskal etxe batean, eta orain hemen Barakaldon ospatzen ari dela ez dakit zein kongresu teknologikoa, eta munduko, arlo horretako munduko hoberenak Barakaldon daudenak, bai? Bai. Eta guzti hori konplementatzea, horrexegatik orain oso garrantzi asko ematen ari diogu IT komunitateari eta ekonomia eta enpresa arloari. Besteak ahaztu gabe, besteak ahaztu gabe, ba, bere senideak bilatzen dituen bat, edo jauzi, hau da, euskal dantzari buruz jauzi izeneko dagoen komunitatea, euskara, baino nolabait moldatu behar gara gure garaietara, bai? Bai, hori da. Sustraiak ahaztu barik, baina egunean egunekoa. Claro. Orduan guzti hau, ba, hori, kolaboratzaileen sarearen bidez, ba, lortzen da. Lortzen da eta poliki, poliki, bai. Apurka, apurka baina aurrera. Bai, horrela da. Berehala aipatuko dugu hizkuntza kontuak, tartetxu bat hartuko dugu aurretik. Esan dugun moduan, Eusko Sare lau hizkuntzatan eskaintzen da, eta, bueno, www.euskosare.org ipini esker ordenagailuan, zeuen begien aurrean ikusteko aukerea edukiko duzue. Hizkuntzea, David Fortea, euskerea da guk momentu honetan darabilguna, lau hizkuntzatan jorratzen duzue Eusko Sare, eta euskerearen presentzia areagotu edo zabaldu gura duzue. Bai, horrela da. Nik suposatzen dut Eusko Sare beste modu batez bideratuta egongo balitz, izan beharko lukeela, betiko, komillasen artean, betiko proiektu hori, erderaz eta euskaraz. Baina guk ezin dugu hori egin. Ezin dugu hori egin lehen aipatu dudanagatik. Gure artean daude ingelesaz aritzen diren erabiltzaileak, frantsesez aritzen direnak eta frankofoni izeneko komunitate batean biltzen diranak, gaztelaniaz aritzen diranak eta euskaldunak. Eta gero, claro, dago atala guzti horien barruan daude azpi atalak. Hori da. Hau da, euskaldunak eta euskara eta gazteleraz mintzatzen diranak, ingelesaz eta euskaraz mintzatzen diranak, orduan guk bideratu behar dugu proiektua jende guzti horrei begira. Eta jokatzen jakin behar da hor, Bai, jokatzen behar, batzutan esaten diate, David, jo, zuen web orrialdean oso euskara gutxi dago, nik badakit, agian euskara gutxi dagoela. Ba, nik ezin diot erabiltzaile bati esan, aizu, idazten duzun guztia euskaraz ere bidali behar duzu. Ezinezkoa da. Ezinezkoa dalako. Ezinezkoa dalako, eta askotan pertsona horrek ez daki euskaraz, edo badaki euskaraz, baina ez daki euskaraz idazten. Guk kontutan eduki behar dugu beti diasporako eta munduko euskal komunitatearen barruan dauden hizkuntz egoera guztiak. Nik pertsonalki bai saiatzen ari naiz ahalik eta euskara gehien sartzen eta mintzabideak eta mintzalagunak komunitateen bidez saiatzen ari naiz guzti hori areagotzen, jendea animatzen, baino dugun proiektua bideratuta dago dagoen moduan. Hori da. Hemen David badagoz kontu batzuk, zuk aparteko eran aitatu gura dozuzanak, esate baterako sariak dagoz hor, ezta? Bai, Konta iguzu, azken urte hauetan gauza berri batzuk egin ditugu. Zerbitzuak berritzeaz gain eta edukiak berritzeaz gain. Duela egun gutxi jakin izan dugun hor izan den Eusko Sare mikroipuin lehiaketaren saria, izan da Argentinako Pilar López, Argentinako idazle bat. Lehiaketa honek arrakasta handia izan du, bere lehenengo edizioa izateko. Ia 200 ipuin aurkeztu ziran, eta ipuin hauek zeuden ere batzuk euskaraz, beste batzuk gaztelaniaz, ingelesaz, frantsesaz, izan da munduko euskal komunitatearen beste islada bat, bai? Eta bueno, arrakasta handia izan du eta gaude ja pentsatzen aber bigarren edizioa prestatzen dugun, ze bueno, nik uste dut polita dela eta oso benetan ipuin ederrak jaso ditugunak. Eta orain, bueno, dakizunez Eusko Ikaskuntzak 1948garren urtetik ospatzen du Euskararen nazioarteko eguna. Bai. Egunaren ospakizuna da beti abenduaren 3an, Hori da. eta aurten Eusko Ikaskuntzak kaleratu edo antolatu du N dira, ba hori Euskararen nazioarteko egunaren siglak edo, N saria. N sari honekin saritu nahi da Euskal Herritik kanpoko euskararen aldeko edo euskararen sustapen eta zabaltzaren aldeko ahaleginak egiten dituen elkarte bat. Elkarte horrek jasoko du alde batetik errekonozimendu publiko bat Eusko Ikaskuntzaren eskutik, eta beste aldetik, Nestor Basterretxeak N-erako prestatutako logoaren eskultura bat. Uste dugu oso sari importantea dela, ospakizun hau indartu egin behar da, euskara gero eta gehiago zabaltzen ari delako, eta batez be, lehen komentatu dudanagatik, nik gogoratzen naiz Madrilera ailegatu eta izutu nintzen ikusten zenbat euskara talde zegoen Euskal Etxean adibidez. Bai. Eta baldin bazoaz Argentinako euskal etxeetara edo beste herrialdeetako euskal etxeetara, hor daude euskara ikasteko taldeak. Eta kanpoan egiten den ahalegin horiek saritu behar dira. Saritu behar dira eta animatzen ditute hemendik, elkarte, euskal etxeak eta kanpoko entitateak, sari honetan aurkezteko. Hori da, N sariak. Bai. Horrez ganera iragarkiak bere jorratzen duzu, ez? Bai, azken berrikuntza honetan egin ditugun gauzen artean dago iragarkien zerbitzua. Bi daude, bata pertsonei begira eta bestea entrepresentzakoak. Eta bueno, iragarki pertsonalen, ba bueno, denetari dago, mutil batek irakasle aritu nahi dela kanpoan, euskal etxeetan, ba betiko iragarkiak, bai, saltzen dute ez dakit zer, erosten dute ez dakit zer, edo bilatzen dute abizen hau daraman jendea. Bai. Bai, eta gero enpresentzako iragarkiak. Enpresentzako iragarkiak eta IT komunitateen artean lortzen ari gara oso talde majo eta indartsu eta areagotzeko hemendik eta hemengo eta kanpoko enpresen arteko loturak, harremanak, negozio aukerak zergatik ez, eta bueno, hori importantea da bai Euskal Herriarentzat, bai kanpoko euskaldunontzat. David, berton zenbat pertsona zabiltzie lanean Eusko Sarean? Lanean? Bai. Bueno, guk nola Eusko Sare, Eusko Ikaskuntzako proiektu bat denez, ba, bueno, daukagu laguntza handia daukagu Eusko Ikaskuntzatik. Bai. Baina gero, taldean, lan taldean, lan talde, lan talderik importanteena Buenos Airesen dago. Han dago proiektuko zuzendaria Gonzalo Auza, eta nik uste han gutxi gora daude sei, bost, ba, sei pertsona, eta gero geografikoki gaude banatuta koordinatzaileok. Estatu Batuetan badago bat, bueno, bi pertsona dago Estatu Batuetan, beste pertsona bat dago iparraldean, iparralde eta Europa gehienez, arduratzen den nire lankidea den Benoat Etxeberri. Bai. Eta hegoaldean Euskadi eta Nafarroarako ni neu nago. Gero arduratzen naiz ere Italia eta Estatu Espainoleko euskal etxeekin, harremanetaz eta abar. Eta bueno, eta gero noski, bakoitzak ditugu gure kolaboratzaileak. Hori da. Horrek ahaztu eta barik. haiek gabe ez dugu egiterik, ez dugu egiterik. Ez. Bueno, gura daban guztiak eta entzuten dagoan guztiak hiru w bikoitz puntu euskosare puntu org idaztea dauka ordenagailuan, ez da, eta bertan sartzea. Bai. Hor, bertan sartu eta arakatu hor, webgunean ondo gauza asko dagoelako, datu baseak, zerbitzuak, komunitateak, berriak, eguraldia, denetarik. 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 Eguraldia, bai, Bai, egia da. denetarik. Kontua da ja nongo eguraldia, ez da? Bai, eta batez be, ba nola proiektu ireki bat denez, ba, adibidez Euskal Herrira etorri nahi den edonorentzat, ba, bueno, oso informazio erabilgarri dagoen. Hori da. Bueno, ba, badakizu hemen, David erlojuak agintzen dago, eta amaitu egin behar dugu, baina oraingoz Eusko Sare ezagutzen jarraituko dugulako urtebeteko ibilbidea egin duzue, ba, aurrera be jarraitzeko gogoz, asmoz, eta, bueno, teknika lagun zagozen ezkero izango dugu elkarren berri. Oraingoz, David Fortea, Eusko Sareko prentsa arduraduna, mila esker. Mila esker zuei. Eta esan duguna hurrengo baten bere, ezagutuko dugu Eusko Sare. Oraingoz, entzuleoi bere, agur eta esandakoa hilabeteko lehenengo asteazkenetan, eguaztenetan eta azkenengo eguaztenetan, hementxe ipiniko dugu zitea ordu bi terditatik hiruretara bitartean, bien bitartean, ba, esango dugu ba, ahalik ondoen bizi. Gero arte.